Triqui-traca, triqui-tron, triqui-traca, triqui-tron, triqui-traca, triqui-tron, triqui-traca, triqui-tron!
eta txalaparta entzuten dut ornon bai. Zuek ere bai? Jantziarekin. Argi dago, Iruñan gaude! Bai, Iruñan gaude, eta zer? Batzuetan ergela ematen duzu. Ba, okasiorako prest etorri naiz, Baina, Pepillo, Iruñarrak ez dira beti horrela jantzita joaten, motel? Entzierroa korritzeko, bai. Memeloa. Ara, Pepillo, entzierroak San Ferminetan korritzen dira, Eta gainera goizeko 8:00. Eta hori, goizegi da zu bezalako nagi diplomatu batentzat. Tira nagusi, egon isilik. Kontzentratuta egon behar dut zezenei aurre egiteko. Ai! Aikua, geldik ontzaite behingoz. Ara, gaur ez dago entzierrorik, Eta bera zutzi babukeriak egiteari. Nola ez dagoela entzierrorik? Etorri nirekin eta korrituko duzu. Guazen! Kontxo! Guazen, goza! Guazen! Miura! Tira! Errepikatu denek nirekin. Lau zezen! Sartu korrika eta guazen! Lau zezen! Sartu korrika eta guazen! Ikusi alduzue, ikaragarria ezue. Pepillo, ze estiloa, Hermoso de Mendoza ematen zuen. Aizue, nik uste dut txalo zaparra handi bat merezi duela, Astindu eskoak, notxai gabe, merezi du eta, noski. Eskerrik asko, mil eskerri ninxemeak, mil esker. Zen Markexa, hau zabalik utzi zaitut, Xundituta, Pepillo, lerdea dariola. Badakizu, txapeldun baten ezkutuko habilidadeak dira horiek. Aizu, eta lau zezen puska egarri balin badituzu zuretzako orain lau ikazkinek hartzea erresa izango da, ezta? Hori miliskatuta dago. Erne, Iruñako torero gazteak, gure zozketa hastear dago. Ia ba. Gazte torero usaia. Erto. Ia ba, talde gorriarek irasiko gara lehenik eta dein. Ikus ezagun zein dan lehenengo lehiakidea. Ia ba. Sara garindu! Etorra dilla bereala! Ja Sara kontzaude? Askar! Haupa Sara, animo! Esprinean! Hori da! Etorri lasai! Hori da! Etorri Sara garintzea zuzta? Bai, atxaldeon. Arratsaldeon. San Fermina gustatzen altzaizkizu? Bai. Bai, ederki ba, ia gure bigarren lehiakideai ere gustatzen zaizkion. Amaia Arrasate! Haupa, Amaia! Hori da, etorri honera, ziztu biztian, Amaia, atxaldeon. Arratsaldeon. Zuri ere gustatzen
gustatzen altzaizkizu Sanferminak? Bai. Bai, ez da, ederki talde gorria ezagutzen dugu beraz laguno. Orain talde urdineko zezen zaleak ezagutuko ditugu. Ea. Jokin Barrerena! Arratxaldeon, Jokin! Arratxaldeon. Zer, entzierro zale atzerazu? Bai. Bai, primeran, horrela behar du irundar jator bate. Ona bigarrena. Josu Gil! Motel, zezenak atzean utziko dituzuzuk? Bai. Hori da, bizkortasuna motel. Bai. Oso ondo, gara hemen gure bi torero urdinak, eta hor gure bi torera gorriak. Hori da, eta guk festa giroan jarraitu nahi dugu, baina zezenak arriskutsu egiak direnez, Ikat txapelketa antolatuko du. Ikataren bilagoaz eta bere ala itzuliko gara, gero arte laguno. Agur, guazen. Zeintzu bildu zarete gaur, Iruñako celebrena gala. Txiribito. Mira, Ramontxo Sarasate hasta kirtena xaokan. Ander Tapia, betiko letxuginu piuraz. Ainoa, zer zabiltza? Atza urzuluan sartuta, eta ez duzu, zikinotxo, amonak telebistaz ikusiko zaitu eta, Operaz. Behir ezazuen mudilko eskor hori. Puskerra botatzekotan dago, puskerra botatzeko prestatzen ari da. Ai, ama. Txiribiton, berandu konturatu gaituk. Ez dizu lotxik ematen, Sortzi urte eskaz eta bibotea daukazu, dagoeneko, Puskerriño! Hori zezara, Puskerriño! Mirri eta Txiribiton, hau da Iruñako publiko jatorra agurtzeko modu egokia, Nahaztutago, Txirri. Gu tartikoko eskimalak agurtzen ari gaituk. Ara, izue, utzitzazue txorakeriak eta agurtu behar bestela eta merezi duen bestela gure lagun talde guzti hau. Tira! Geldi! Kontxo! Mirri eta Txiribiton, begira. Nik jende aristokratikoak agurtzen duen era erakutsiko dizuet. Badakizue, agurtzeko era desberdinek jendearen izaera adierazten du. Adibidez, norden zintzoa, norden okerra, norden jatorra, norden eoskorra. Mirri eta Txiribiton! Begira, zaudete adi eta adi begira ezazue nola egingo dizuedan nik nire lehenengo erreberentzia. Nire lehenengo genuflexioa. Ire zer? Nire genuflexioa. Alegia, nire belaunikatzeko modua zari naukizketa. Konforme, Baina ez gero puskarrik bota, Aito? Aiza mirri, nire nauk ukulioko zerria, Beraz, adi egon eta ikusi nire genuflexioa, Bat, bi eta 3. Txiribiton, ikusi haut, Traidoren azkantea. Baina, tira, ekartzak pala hori egundoko mine eman didaketa. Kartzak! Txiribiton, maiok palazekin hori, hipopotamo maltzurra. Txiribiton, ez duk zuzen jokatu, Norbait,
erreberentzia pomposo egiten ari denean, ez zaiok bere fenuzlexioa ukitu behar. Ez horixe. Ez da txerrizpio? Ez da horixe. Eta oraindik gutxiago honelako zera pala arriskutsu batekin. Baina tira. Orain, zuek kontzeptua garbi eukideza zuen Mirri eta Txiribiton, beste tankera batetako erreberentzia egingo dut. Baina ez inola ere berriro ipurdian jo, ulertzen? Adi bada! Kontxo! 1, 2 eta 3. Baina burutik egin arago, Mirri, Kontxo, esan diat ni berriro ipurdian ez jotzeko. Ik esan duk, palaz ez jotzeko, baina sartaginaz jotzeari buruz, ez diat nik esera ditu, Isiliki, potolon, bestela aukere nire sartaginaren errebesa probatuko duk, Tira. Txiribiton, tira, nire pazientzia agortzen ari zareten Mirri eta Txiribiton. Tira, ridikulua egiten ari gara! Mirri eta Txiribiton, agurtu ditzagun behingoagatik Iruñako lagun guztiak, baina 3 batera, 3 elkarrekin egingo dugu erreberentzia. Prest altzaudete? Ea bada. 1, 2 eta 3. Azkarrago! Nahikoa da, Mirri eta Txiribiton! Nahikoa da! Mirri eta Txiribiton, 3 batera egin behar dugu, batera, elkarrekin, ulertzen duzuen. Aito duk, potolontzierrek, 3 batera, al kompás! Horixe, ea ba, 1, 2 eta 3. Oso erratxa izan duke, Kostata, baina azkenean lortu dugu, bai. Txirri, gu biok kapazak gaituk erreberentzia egiteko, baita bizkarra eman da ere, eta entxegatu gabe. Tira. Txibiton? Baina... Mirri eta Txiribiton, mesedez, edukazio txarraren ohorezko enbajadoreak zarete zuek dio. Kontxo! Ez. Ez da zuek pentsatzen duzuena, Zaratatxo nimin hori ez da puskerra izan. Ez, reaktore baten xarata izan da, jet bat. Gure tortolika egazkinaren xarata hor zeari bilida, Gora Iruña eta gora gure tortolika! Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ez dagutuko dugu Napoleon.
Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Kamar, mirri eta txiribita mondongoek, zero, eta tare, A la Madrid, noble médico atale, caballero de a la Madrid, a triunfar en Madrid, defendiendo su honor, a la Madrid, a la Madrid, a la Madrid. Erakutsi bola, Sara. Ikusten, ondo entrenatu du, Aizu, Sara, galdera bat. Zuk animaliarik balduzu etxean? Bai. Bai, zer duzu adibidez? Bi dordoka eta bi errain. Jesus, solo juko txiki badakazu ordu montatuta, ez da? Ia, bigarren lehiakide, Amaia Arrasate. Zuk ere ondo entrenatu alduzu? Bai. Bai, erakutsi bola. Jesus, neska, ondo entrenatu duzu, bai. Aizu, galdera bat, oporretara joateko zen leku da gehien gustatzen zaizuna? Salou. Salou, nerie bai, tira balagunok, hau edia talde gorriko bi lehiakideak eta txalba, momentu zaientzako. Primeran, eta honamen talde urdineko ikazkinak mutil jatorraskoak. Nortzara mutiko? Josu Gil. Josu Gil, oso ondo. Josu, non pasate dituzuzuko porrak? Leku askotan Donostin Tolosan. Donostin Tolosan, polita. Eta ze gustatzen dituzuri egitea ikastolan? Jolastu. Jolastu, primeran, ala behar du. Eta nor dugun mutiko indartsu hau? Jokin Barberena. Oso ondo, hori hautsa motel. Zer jaten duzuzu gustokoen? Makarroiak. Makarroiak, oso ondo. Eta zer izan nahi duzuzu geldua zarenean? Pilotaria. Pilotaria, ara, nor bezala? Barriola bezala. Barriola bezala, oso ondo. Ba ezagutzen ditugu gure lau lagunak. Eta gure izarra handia besterik ez da falta. Felipe, ator! Sara, zurekin hasiko gara nahi baduzu. Beraz, hartu lekua, hementxe duzu, eta hasi nahi duzunean, haupa Sara, animo! Haupa Sara! Ai! Upa! Jesus neska! Ba! Horrela bai! Ia ba! Lasai, lasai! Jaso, pelota lasai! Eta jarraitu! Bi! Osaki! Haupa Sara, animo! Iru! Primera, zaintza! Lau! Bikain! Bost! Jesus neska! Sei! Oso ondo! Ai! Zazpi! Oso ondo! Eta zortzi! Iaba! Bederatzi! Oso ondo Sara! Primera dibitzea, Haze punteria, bederatzi sartu ditu Sarak eta orain Amaiaren txanda da, beraz, Amaia? Hortxe duzu lekua eta hasi nahi duzunean, haupa Amaia! Iui! Iaba! Ba! Iaba, Amaia! Lasaitu! Iaba! Iru! Animo! Ui! Lau! Primeran! Iaba! Bost! Bikain zabiltza! Haupa Amaia! Sei! Oso ondo! Zazpi! Ederki! Zortzi! Oso ondo! Iaba! Bederatzi! Primeran Amaia!
hemen eseri bankuan eta talde urduinaren Jokin, txanda. Josu, zuen txanda. Tira bai Josu hartu lekua eta hasi nahi duzunean, animo! Aiba! Ui, bat! Bi! Primera zabiltza! Ui! Animo! Hiru! Ui, haupa Josu! Ia balaugarren hori! Ui! Bai! Bost! Ederki! Ui! Eta bera, Josu! Mira, Josu eta Makalbile, bost sartu ditu eta orain Jokinen txanda da, beraz? Jokin hartu lekua eta hasi nahi duzunean. Venga, Jokin, Jesus! Upa, hau da bindarra! Ui, ez da sartu azkenean! Bat, bain bai! Bi! Ui, hau bai Jokin, animo, animo! Ui, ia ba! Hiru, bain bai! Lau, primeran! Bost! Ia ba! Sei, oso ondo! Zazpi! Jesus model! Zortzi! Oso ondo! Zortzi guztira! Balagunok, bino erdia bukatu da, guazen nolak aurrera! Guazen! Ia ba, puntuak eta nola geratu den ikusiko dugu. Talde gorrian hauxe gertatu da, Sarak 9 sartu ditu eta Amaiak ere bai, beraz guztira 18 puntu dira, txaloa baientzako. Eta zer gertatu da bigarren finalerdian, ba Josuk 5 ikatpusketa sartu dituela eta Jokinek berriz 8, beraz guztira 13. Eta talde gorria finalera pasatuko gara, zorionak biei, oso ondo. Eta talde urdineko gure lagunek, motxila polita hauek eramango dituzte, gure oroigarri bezala, eta zuen txalo aztezin hau. Eta txapelketa bendikan ez da bukatu, finala jokatzear dago. Ikusi nahi alduzue zeinek eramango duen bizikleta. Ikusi nahi duzue? Ederki babak, bereara itzuliko gara, gero arte laguno. Agor, guazen, guazen. Niri, orain ere txinirokirietan, ala? Eta ize, telepizzan lanean hasita. Aizak. Kamiseta honek ez du ze ikusirik telepizzarekin. Onoko hau, Nafarroako Osasuna talde ospetsuaren elastikoa da! Kontutxo bat izango diat kamiseta horri buruz, Zer? Arro jantzi eta negarrez erantzi. Galtzaile profesionalak xarete! Aizak! Ik bai aukeratu duala ire tamainako kamiseta, Talde erridikulua eta txiki. Kontuz, zer esaten duan, Erreala du munduko talderik sasoitzuena, sendoena. Eta gure jokalariak unibertsoko honenak ditu. Hori esan bakarrik ez, hori demostratu egin behar da. Ara, hemen jarri zizkigutek 3 baloi, nahi badut erronka botako diat. Baietz, nik baino urrutirago bota baloiak. Impiusiblea. Impiusiblea? Az gaitezen bada, prestago? Ea ba! Bat, bit, airea, Osasuna, hori da! Aiba, banuata! Opa! Ea bigarrena! Osasuna! Alfa! Eta hirugarrena! Osasuna! Iapa! Patetikoa eta katastrofikoa, Orain, nire txanda, Zuek ere animatu, Erreala, Bat, bi, eta hiru,
argi eta garbi gelditu duk, ni nire honek bota dizkia dela urrutirago. Nik irabazi duela, ez aldala? Irabazlea, neu izan auke, argi eta garbi geratu du. Ea denorekin, Osasuna! Osasuna! Erreala! Erreala! Aiz. Mirri, ara. Honela ez diagun sekula santan arazoa konponduko. Begira, honetarako, honena epaile baten beharra dugu, epaile bat. Hori behar diagu, paella bat, txipiroiekin eta langostinokin. Paella ez motel, epailea. Pertsona zintzo bat, zentzuduna, justiziakoa, futbola gertutik jarraitzen duena, kirolaria, gihartsua, koipe izpirik ere ez duena, hori. Hau duk kategoriako paella. Ontxiribiton lan gogorra daukak. Entzun ondo, ik erabaki beharko baituk, Erreala eta Osasunaren arteko lehia hori. Norden bietan honena. Bai. Ulertzen diat, beraz, bakoitzak baloi bana bota beharko dugu, ezta? Utzidak, eta urrutiena botatzen duena, ura izango da garailea. Primeran, ea ba. Nik badakit noraino botako dudan? Noraino? Badakit zuen oraino botako dudan? Saturno planetaraino, Saturno planetaraino. Prest, ea ba. Osasuna, ea. Bagita iru. Urrutira, bapo! Erreala! Erreala! Kumpilas! Iñaki Perurenaren baloia da! Mientxo zera legiren arritzarra! Bosteun kilo! Bai. Bilok, Osasunaren atorra jantzita, hau trampa itzela izan da, Trampa! Txartel gorria, ez daukak eskuiderik. Iezaiz, espalla, ez errez. Triste naok! Tira, Mirri, entzun ondo. Hau, Mirri, parodia bat besterik ez da izan. Guk, Txiribitonek eta nik eta denok, denak maite ditugu. Bai Osasuna, bai Erreala, bai Alabez, bai Atletik, bai Tudelano, bai Real Unión, bai Baionako Abiron, denak. Hori hobeto zagok, Eta Eibar, eta Barakaldo, eta Xantrea futbol taldea! Baitare! Denak ditugu gure bihotzean. Gora gure taldea! Osasuna eta Alavez, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavez, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna, Alavez, Reala, Atletik, Osasuna, Alavez, Reala, Atletik.
aurrelari bizkorrak, baloiaren atzetik, eskerreko sartu du, bizutoinen artetik, gure aurrelari bizkorrak, baloiaren atzetik, eskerreko sartu du, bizutoinen artetik, osasuna gol, alabez gol, Reala gol, atletik gol, osasuna gol, alabez gol, Reala gol, atletik gol. partida hasi da eta Gustatu zaigulako, prestak gaitezen denok, olatuetarako, partida hasi da eta gustatu zaigulako, prestak gaitezen denok, olatuetarako, osasuna juba, alabez yuba, Reala juba, atletik yuba, osasuna juba, alabez yuba, Reala juba, atletik yuba. osasuna talarez, Reala eta atletik, euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. osasuna talarez, Reala eta atletik, euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Finalaren garaia! Beroketak egin ditugu eta asko entrenatu ondoren prest ditugu gure ikazkin finalistak. Lehenengoak Sara Garin izena du, 10 urte ditu. Etxean 2 arrain eta 2 dordoka ditu. Eta gainera bere osaba lengusuak eta naia Jorge eta Marcos agurtu nahi ditu. Txaloa beretzako! Oso ondo, eta hemen finaleko bigarren parteidea Amaia Arrasate atarra biharra dugu, 8 urte. Arroza ikaragarri gustatzen omen zaio, eta dantza, kantua, pianoa ikaragarri gustatzen omen zaizkio. Hori bai, hilea paintzaile izan nahi du heldua izaten denean, eta bai familia eta bai lagunak agurtu nahi ditu. Txalo bat, mesedez. Eta orain etor dadila gure lagun maitea, Felipe, ator! Jaba, Felipe, hortxe dago. Guazen atzera kalasai lasai zara. Etorri nera nerekin. Eta zuza da denengoa. Bai, finala da, hartu zure lekua. Eta hasi nahi duzunean, hau pasara, animo! Hau pasara! Iepa! Lasai, ara, pelota guztia lurrera. Hartu danak eta jarraitu lasai. Bai, hau pasara, animo! 2, 3, primeran! Lau, Jesus! Iupa! Oso ondo! 6! Bai, zara, oso zabiza! Ui, ze pena! Ui! Iabau! Ui! Animo zara! Ui! Iaia! Zazpi! Osoki! Hau pasara! Etorri nera bukatu dira ganak ja! Tira, bazarak 7 sartu ditu eta orain Amaiaren txanda da. Ikusiko dugu ia Amaia Aupa, zer Amaia, egiten hartu duen. tokia. Hartu lekua eta hasi nahi duzunean, haupa Amaia! Ai! Iepa! Ui! Animo Amaia! Ui! Iaba! Iepa! Lekutika, nori da, txitxo! Ba! Primera nazizea! Ui! Iaba! Ui! Animo Amaia! Ui! Iaba, konzentratu, Primeran! Ui! Iaba! Iru! Bai! Animo Amaia! Iepa! Oso ongi Amaia, 3 guztira! Tira, bifinala bukatu da, guazen aurrera danak! Etorri! Tira, laguna finala bukatu
gertatu da. Sarak 7 sartu ditu txaloa beretzako primeran egin duta, Eta Amaiak berriz 3. Beraz, Amaiak, raketa dotore hau eramango du trikitrakatikituneko oroigarri eta zuen txalo ikaragarri hau. Eta Sara berriz, bizikleta zoragarri hau, zorionak eta txaloa beretzako baita ere, Tira balagunak ez dira Sanferminak, baino ederki pasatuko dugu Iruñako kaletatik jolasten. Ebarte, agur! Agur! Gozate! Ze polite, txintxo-txintxoa, Pillo, dos, pillo, dos. Ze, gustatzen zaizue nire txakurra, Ez da Euskal Herrikoa eta Nafarrokoa eta ez. Tiroletik ekarri dugu, Austriatik, hartzai txakurra, bizkorra. Begira. Zuek ikusteko bizkorra dela, konturatu zaitezen, artistakeri batzuk egin behar ditugu, pintxo eta biok. Baina zuen laguntza behar dut, denok 1, 2, 3 eta 4, ozen esan behar dezue. Prest! 1, 2, eta 4, haupa pintxo, esaiozue, pintxo, animatu, ekin pintxo, osongi. Bizkorrago, pintxo, haupa pintxo, osongi, eta salto jauzi batetik bestera. Bizkor, ta txalo bero bat. Artista, pintxo, lasai, pintxo, suave. Ardiak bildu nahi omen ditu, pintxo. Lepokoak enduko diogu, Pintxo, suave, mantxo, Beno, guazen, ardiak biltzea guazen. Torri, pintxo, tos, segi, bera, osondo, bera. Utzi pasatzen pintxori, osongi, segi gora pintxo, gora, osongi, baina eskerrea pintxo, osongi, baina eskubira pintxo, artista, pintxo, torri berri, pintxo, baina, pintxo, etortzeko, nora doa, begira nora doa, esaio zueba, pintxo, etorri, nora doa, pintxo, baino, pintxo, ardiak gaudela hemen biltzeko. Hau marka. Pintxo, baino, laguntza behar du nik. Nor lagunduko di, pintxo, torri, pintxo. Ze gertatzen da, Patxin? Zu lagundu behar diazu eskerrik asko. Patxin, laguntzintxoa. Patxin, non dago, Patxin? Patxin, ara. Horrela lagundu behar diazu, Patxin? Baina zertarako dira hauek, Patxin. Denon artean laguntzeko. Horrela egiteko mus. Ulertzen dut.
Oso ongit orain. Txuri beltza. Oso ongit. Berriro txuri beltza. Eta denontzat, eskerrik asko. Ai, egia, ha? Pintxo? Non dago Pintxo? Aiba, mira, non dago Pintxo? Pintxo, etorri Pintxo, hor da, hola. Pintxo, aiba, eskerrik asko, agur, aio. Ontxo, gaizki hasera juk, botiak, gaizki hasera juk. Errua txiribitonera izan duke, penalti egin zidak. Jai daukazue zuek, ni bezalako izar galaktiko baten kontra. Ze itxura barregarria daukazuen, purrustada taldea. Ala Madrid, ala Madrid, ala Madrid. Aizu. Barkatu, baina gu ez gara purrustada taldea, Gu Euskal Herriko selekzioa gara! Jokalari finak eta zintzoak, aldearekin irabaztiko dizuet, eta ezkerreko hankarekin gainera. Txuleatu egingo naiz. Gezurra! Gezurra, impiusiblea! Alare! Bolio, guk irabaziko diagu. Ala ere, hasi aurretik, hausnarketa bat egin nahi nuke. Hiru marraska artista bakarraren kontra. Ez alda injustua, Tira, nahikoa da, Ontxo, lagunez aldetek geldik. Begira, jokalari errespetagarri galaktiko honek arrazoi puntu bat badu, Ez da bidezkoa 3 baten kontra jardutea. Beraz, gure arteko lehia banan jokatuko dugu. Hori. Filosofo baten hitzak dira horiek. Zu izango zara nire lehenengo arerioa. Eta zuek biok bitartean, aurkian itxarongo duzue, nire taktikak ez ikusteko. Txiribiton, kontu honek usai txarra xaukak, Ale, aurkira! Guazen aurkira, guazen! Aizu, Romualdo, hor barruan ez dugu eser ikusten, Bai, pini betaurrekoak! Horrela! Ea, Braulio!
Nork botako du lehenengo penaltia, Ba, ze horrek botak ezazu, ni ate zain paregabea naizelako. Itxaron pixka batean. Txamponarekin zozketa egingo dugu. Hori. Gorri ala urdin. Urdina. Gorri pitilin gorri. Neu izango da izate zaina eta zu aurrelari traketxa. Japa! Ba! Bi! Eta hiru! Osondo, Braulio, osondo. Eta orain, jaso baloia. Zugandik hurbilago dago, baina tira, ikus dezazun, nik kirolari aparta naizela, ne honek jasoko dut. Eta A la Madrid, donde ibérico ha salido, caballero a la Madrid, a triunfar en el buen Madrid, defendiendo el sur. A la Madrid. Kirolari bikaina ez baina, memelo galantada txirri. Urrengo bizigua prest, inpernuko trena irtetera doa. Ui, Jopilas, haupa Iruña! Nire adizkide, moñoño eta preziosoak! Wow! Aizue, zuekin, tuteirako idizko gol egilea, Mirritxin Urzai! Gol egilea ez baina, berrozein jubilatua ematen duzu. Zurekin ez duzozketarik egingo. Ni izango naizate zaina eta botazu penaltia alduzu moduan. Nondik sartuko diot? Eskuadratik, kartaboitik edo hipotenusatik, Zer nahi duzu egitea? Ramona bat? Edo bizikletaren erregatea? Mugitu, lokartu egingo gara bestela kakalardoa. Urrutu izamar jarri behar dut baloia? Hala zen. Ale, Mirritxi, arratu gabe, Ea, eta jaso baloia. Pilas, tipo hau alferrontzi xamarra da, Aizue, nagi profesionala. A la Madrid, donde ibérico ha salido, caballero a la Madrid, a triunfar en el buen Madrid, defendiendo el sur. A la Madrid. Ni bai entrenatzailean, eta ez Javier Agirre mexikarra. Eta orain, txiribitan potoloarentzat, sauna berezia prestatuko dut. Turo eta jore tripondia harrapatzen dudanean, akabo fandangoa. Iruñako erregin absolutua izango naiz. Eta San Ferminak debekatuko ditut. Eta txantreako jaiak ere bai. Bai!
Txirri eta mirri, oso saio patetikoa egin dute eta jende artean eseri dira. Zu bezalako fenomenoa animatzeko, bai. Hasi nahi duzunean, Ronaldinho! Zer? Jaurtik eta berezia egin behar duzula? Bostasuna. Seguru erridikulua egiten duela. Aizu tripantzia! Hori ez da oso gol akademikoa izan, Jangoikoaren eskua. Maradonak eta zuk gauza batean duzue bakarrikantza. Biok gizena zaudetela. Potxolo. Ale, artista, jaso baloia. Ea. Baloia jasotzeko esan dizut txotxoloa. Jaso oraintxe bertan baloia, edo bestela liposukzioa egingo dizute, Ekarri baloia, bitz horietatik zein da ulertzen ez duzuna. Basurdezekena, neukela kutsiko dizut, baloia irteera puntuan jarri behar da. Aparta egin duen motel, iregantik izan izbalitz, galaktiko zikiñoz horrek, gainean kaka egingo ligukeak aso. Egia, txirito, gol galanta sartu dio zikiñoz horrie, gol! Euskal Herria kamar, intxortak 0! Iopa! Arrazoi! Txiriton, arrazoi. Horainik ez diagun askante horrekin bukatu, Askasalak moztu behar zizkioago, Momentu horainik. Baloia sartuko zioago, Mirri, ez. Gu pailazo, zintzoak eta txukunak gaiok, da? Bai? Bai, noski. Eta lehendabizi, pizti horri egin behar dioguna da, opor batzuk egingo dizu, oporretara bidaliko dugu, opari bat. Olako eskante bati opari egin, ni pentsa. Opari bat, bai. Urrutira opor batzuk ordainduko dizkiogu geok. Baina lehendabizi, garbi egin behar dugu. Garbi eta txukun utzi behar dugu. Ea, txiriton. Primera, ea laguno, lehendabizi, txukun utzi dezagun piztia. Ea, 1, 2 eta 3. Eta orain, garbi egina dagoenez, orain ondo enpaketatuko dugu, pakete on bat egingo dugu, primeran, eta orain lagunok, pizti arriskutsua eramango dugu. Gu, posta etxera eta pizti arriskutsua, Malaziara! Sayonara, kaku! Arrivederci, bye! Agur irudia!
acabo de duelo! Baina ziskan bila da hau. Ara, Emiliano Zapata bizirik dago? Ze zapata eta ze zapatia. Pepitxo naiz nagusi. Baina Mexikon denek Pepe Jalisco esaten didate. Ai, jakina, Pepitxo. Aizu, utziko aldiozu favorez zarata hori egiteari, timpanoak hautsiko dizkiazu. Pa! Pa! Mil esker. Eta orain Pepitxo azalduko aldiazu zer egiten duzun txotxolo itxura horrekin, Ez usteko galanta emango dizut, nagusi. ¡Viva México! ¡Viva la revolución! Pa! Pa! Aizu, okernen bilene, Emiliano Zapata ez, honek kantinflas ematen du. Ez egin barrerik, nagusi. Berri pozgarria daukat. Berri pozgarria? Mexikora goaz! ¡Viva Pancho Villa! Pa! Pa! Ara! Mexikora? Eta ni? Zu eta ni eta triki-troneko adiskide guztiak. Guztiak? Hau da, markaizu. Baina, oraindik ez du gauza bat ulertzen. Nola joango gara Mexikoraino? Bere ala Felipe trenean igota. Iruñatik ospa egingo dugu. Frijoles! ¡Viva el ferrocarril! Pa! Pa! Pepillo, zure ezakintasunak ez dauka mugarik, Nola joango gara Mexikora trenean, Iruña eta Mexiko artean, Ozeano Atlantiko zabal eta amaigabea dago kaikua. Emakume feregabea. Baina, noiz konfiatuko duzu nigan, Sikira, pixka bat. Pepillo, beti, zorakeriak esaten aizea. Lehenoko entzierroa, ondo korritu dut, pa. Bai, hori egia da, baina txiripa hutsa izan da. Mexikora joango gara, lista. Iruñatik Ondarroara, Felipe trenean igota. Eta Ondarroatik Cancunera, Queen Mary transatlantikoan. ¡Viva Jalisco! ¡Viva la Naval! Pa! Pa! Arrituta utzi nazu berri ere, Pepillo. Behingoagatik bada ere dena primeran antolatu duzu. ¡Gora oporrak! ¡Viva México! ¡Viva la Virgencita de Guadalupe! ¡Y viva mi trenecito Felipe! ¡Pa! ¡Pa! Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, sardin burua baino, obeda olioa. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, sardin burua baino, obeda olioa. La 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 Alza Felipe